oparotasun ekonomikoaren inguruko kantuak isiltzen ari dira, desegiten ari dira. UPN naiz PCNek denbora luzeegia ezarritako eredu ekonomikoaren ondorioak agerian geratzen ari dira. Jendarteari bizkarre manda, eskutuan eta nafar guztion dirua zautu saritu dira. Ez dago dirurik. Hori da, murrizten jarraitzeko erabiltzen duten esaldi magikoa. Ez dago dirurik. Hori da, agortutako eredu baten aitzakia eta eraso ideologiko baten pantaila. Ongizate gizarteari, zerbitzu publikoei eta politika sozialei egin zaien etengabeko. Murrizketak jendartearen bizi kalitatea okertzen du. Dirurik ez dagoela diote, eta urte luzez UPN eta PCNek gobernuan egin duten zauketa basatia eskutatzen dute. Nafarrei dei egiten diegu gehiengo berriak eraikitzeko. Beraien ahotsa entzun nahi dugu, beraien ekarpena jaso. Izan ere, argi ikusi dugu nola UPN eta PCN ez diren gai alderdi popularraren politikei aurre egiteko eta nafar jendartearen interesak defendatzeko. Azken hilabeteetan, jendartea eskuineko politika hauetaz nahastuta ikusi dugu hainbat alditan. Mobilizazioak egunez egun jendetsuagoak izaten ari dira eta Nafarroan urtebeteko epean hiru greba orokor izan ditugu oinarrizko ezaugarri berdin batekin politika hauekiko betekada eta aldaketarako gogoa. Hori guztiagatik beharrezkoa da egoera buelta eman eta Nafarroako politikaren eta instituzioen norabidea aldatzea. Behingoz, jendarteari bizkarre emateari utzi desaioten eta herritarrekin batera eta herritarren interesen alde neurriak hartzen hasteko. Konbentzituta gaude. Nafarroan gehiengo berriak sortzea posible da. Hemendik eskua luzatu nahi diogu gurekin batera, eztabaidatu, ekarpenak egin eta akordioetara iristeko prest dagoen pertsona eta kolektibo orori. Etorkizuneko Nafarroaren oinarriak adosteko, Nafarroaren birsortze demokratikoaren oinarriak jartzeko. Eta gero ja bukatzeko, azkenik amaitzeko esan nahi dugu posta elektroniko bat ireki dugula. Nota hartu mesedez, ba hori guregana hurbiltzeko. Eztabaida abildua@ehbildu.net. Parte hartzeko prest dagoen jendea gurekin harremanetan jarri ahal izateko. Eskerrik asko. Eskerrik asko, eh?